hizkuntzaren azterketa eta prozesamenduko masterrean helburua da hizkuntza automatikoki nola aztertu daiteken edo zein hizkuntza automatikoki nola aztertu daiteken e, ezagutzea, aztertzea eta horretarako dauden tresnak eta ikastea. Tresnak, aplikazioak, algoritmoak, pixka denetarik. Orduan normalean e, dauzkagun ikasleak dira edo hizkuntzalaritzaren arlotik datozenak, edo informatikaren arlotik datozenak. Eta masterrak ditu bilerro, bat da euskeraz eta bestea ingelesez, eta ordun ingleseko e, lerroa normalean atzerrita arde xente etortzen zaizkigu. Ordun dut ezaten dudanean izkuntza aztertzea da, edo zein izkuntza aztertzea. Zati, gaur egun azkenean datuak dago toki guztietan, testu idatzia dago toki guztietan, eta hor konturatu gabe erabiltzen ditugu olako teknikak, ba, txatbotekin aritzen garenean, edo itzultzaile automatikoak erabiltzen ditugunean, edo etxean asistente virtualekin, eta orduan idea da, gaur egunean oso erabiliak direnez, ba, merkatuan interesa dagoela jendea ditua, honetan jendea ditua egon dadin eta hor dugu gara jendea horretan prestatzen. Azken, azkenean, e, ni daukadan edadeagaitik e, txikitatik edo nahiko gaztetatik ezagutu dut e, adibin artifiziala hau, ba, nork ez dauka mobian, o Siri, o Cortana, o, o Alexa edo horrelako e, e, aplikazioak, baita bai Google Traduktor edo Elbiaren Traduktorea eta horrela eta beti gustatu izan izan zaite alde hori eta nire ingenieritza informatikoko asken azken urteetan alde horretatik e, espezializatu espesializat, nintzen. Ez da berria, beti eginda baina aldatu dira asko teknikak. Osea, lehen egiten zan asko hizkuntza aztertu erregeletan oinarrituta, baina gaur egun daukaguna da testua, testua, testua toki guztietan, oso erraxa testua lortzea azkeneko bi urtetan ere edo egonda tekniketan iraultza bat hasi dira sare neuronalak erabiltzen eta ordun hor egonda holako iraultza bat eta ordun gauza asko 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 egin daitezke oso interesgarriak eta hori horregatikan ere azken aldian hasi da berriro e, indarra hartzen eta eta jendea oso interesatuta etortzen zaigu irtera profesionala gero eta gehiago ikerkuntza zentrotan, gero bide naturala beti da ikerkuntza talde, talde batean e, bukatzea, zetik zuk masterra egiten duzunean ematen dizu bidea doktore gotezi egin alizateko, aldozu doktore programa batean sartu, orduan ikerkuntza taldetan, e, zentro teknologikoetan, edo enpresetan ere gero eta gehiago eskatzen dituzte hizkuntzaren azterketan espezializatutako jendean. Hizkuntzaren azterketa da adimen artifizialeko arlo bat, eta gero eta gehiago eskatzen dituzte horrelako profesionalak. Batzuk etortzen dira gradua bukatu berri, beste batzuk ja dagoeneko daude enpresa batean lanean horrelako gauzetan eta orduan behar dute pixka bat e, gehiago jakitea edo jantziago egotea eta etorri egiten zaizkigu eta gero azken aldian daukagu jende asko atzerritik edo estatu espainoletik E, horrekin zer ikusi haukan gauzetan ikasketa batzuk egin nahi ditunak eta badatozenak. Ikasleek normalean, lehenengo edo normalean bigarren urtean egiten dituzte praktikak edo bikonteka modu konpresetan, telefonika, e, tekniker, horrelako zentrotan joaten dira eta egiten dituztean praktikak edo bestela master amaierako lana. Baina ikerkuntza taldeetan ere gugara antolatzaia da isa taldea, eta X ikerkuntza taldean ere egin daitezke praktikak. Nik daki dela mentzat, eh, master honen bezalakorik ez da ez dago estatuan, eh jendeaz, gure klasean jende asko zegoen bai estatuko eta bai kanpoko master hau egiteretar etorri dena, ez dutelako beste horrelako besterik ezagutu hizkuntzaen prozesamenduan. Eh master honetako irakasleak eta eh laguntzaileak oso nivel alto dira. Gertatu izan zaigu, atzerritik jendea etortzea master hau egitera, Ba, irakurri dutelako zeintzu dira irakasleak eta irakasle horiek ikusi dituzte artikulo zientifikoetan eta esan dute, bueno, ba, hau interesantzen zait, ba, noa, aruntz.